Bueno, nik uste dut, egun hauetan esan dugun bezala, 11 arrazoi daude greba egiteko eta greba ateratzeko eta kalean egoteko. Kolektibo askorengan dauka eragina grebak kasu honetan. Eta nik uste dut gizartearen ardura dela kalean egoteaz, gizartearen onurarako direzen aldarrikapenak eztabaidatzen ari gea eta gaur kalean egotea nahi dugu. Bestea espaldian ezalako egiten, eta jak egindan, eta beti dauzelako motiboak, bat horri gara, motibo asko dauz. Lan baldintzena betikoa da, beti gabiz murrizten, baina bai pentsioena bai dela mugarri bat, inoz ez doz juez ikutu, eta ontxe bai, orduan niretzako hori da apur bat life motif greba honena. Den bat eta gogorra ojo eurek, gu neurri hortan erantzun. Y eso implica que la situación de las personas afectadas también lo es. Pentsiodunen mugimenduak inoiz baino arrazoi gehiagorekin Zaila